Aurtengo Espalak jaialdiak dantza jauziak han eta hemen noiz eta nola egin izan diren eta egiten diren ikusteko aukera eskaini digute. Euskal Herriko dantzari onenetarikoak elkartu dituzte beste behin Iruñako Duguna dantza taldeak eta Eibarko Kezkak antolatzen duten Espalak jaialdian. Maiatzaren 29an Iruñan eta 30an Eibarren, dagoeneko 5 urte bete dituen jaialdiak dantza jauziak ikusi eta dantzatzeko aukera eman du aurtengoan. Bilatu ditzagun 7 berdintasuna, esate bezala, kontxo, ze urrutitik etorri da hau, eta hala ere gure oso antzerako gauzak egiten dituzte. Pixkati ideia horrekin sortu zen Espalak jaialdia, horregatik pixkati izena ere, enbor bereko Espalak egeralako uste horretatik, eta pixkat 5 urte hauetan egin duguna da jaialdi bakoitzean gai desberdin bat landu. Jauziak dantza sistema bat edo genero bat osatzen dute, eta badituzte ezaugarri komun batzuk, ezautzen ditugun jauzi mota guztiek, naiz eta izen eta hasierako irudian batzutan desberdinak izan, ezta? Baina badira dantzak, ia esango genuke oinez dantzatzen direnak, edo nahiko pausatuak, ez dutenak horrelako ahalegin fisiko eta tekniko handi bat eskatzen, baina badaukate izendegi bat, urratzen izendegi bat, eta horren arabera musikan txertatzen dijoaz horrelako esaldi luzeak osatuz, eta pixkat bai memoria eta musikarekiko lotura hori egiten dijoa bidean zehar. Eta benetan dira disfrutatzeko, gozatzeko eta dantza egiteko dantzak. Euskal Herriko festa eta ospakizunetako dantza izarra, errenazimendu garaian gure herriko plazak dantzariz betetzen zituzten dantza jauziek dagoeneko. Urtetako tradizioa baina desagertzeko zorian egon zen 60ko hamarkadaren hasieran. Jauziak ia ez ziren plazetan egiten. Ikertzaile, dantza maitale eta sustatzaile batzuei esker, dantza jauziak berriz ere berpiztu egin dira. Sustatzaile horietako batzuk dira Pierre Betelu, Jean-Michel Gilchet, Miguel Ángel Sagaseta, Juan Antonio Urbeltz edota Claude Iruretagoiena. 19. mendean edo 20. mende hasieran benetan edozein jai, edozein ospakizun, edozein festatan dantza egiteko dantzak ziren. Gero beste mota batetako festa edo ritualekin lotuta ere ageri zaizkigu, bestaberrirekin adibidez, edo pastoraletan adibidez, maskaradetan, tobera mustetan, kabalkadetan, guzti horietan, hau da, inguru horretako ohiko festetan beti agertu izan dira dantza jauziak, eta batzutan oso modu simboliko indartsuan, pastoraletan esate baterako, pastoralaren bukaeran beti egoten da enkante bat, nun herri desberdinetako dantzariek zera egiten dute, dirua jartzen dute, nor gehiago jartzen duen, azken jauzi hori taulara gainera igo eta dantza egiteko. Eta horre ere jauzi bat agertzen zaigu. 20. mendean 60ko hamarkadatik 80ko hamarkadara jaitsiera handia antzematen da, badirudi iaia desagertzera dijoazela jauziak, eta 80ko hamarkadatik aurrera badago berpizkunde aro bat. Berpizkunde aro bat batez ere Pierre Betelu eta bere inguruan zebiltzan zenbait lagun eta dantzamaitxuren eskutik berriz ere plazetara hasten da itzultzen jauziak, mutxikoak hasten dira bezala, mutxikoak bezala ezagutzen, eta gaur egun pixkat berriz ere loraldi bate bizi dute jauziek iparraldean. Baztanen ezagutzen dena, motidantzak egiten dire, gizonezkoen dantzak izan dire, eginde 60 hamarkada arteo, igandero egiten ziren, atxaldez, txuntxuna edo plazan, zen, eta gero izaten ziren mementu batzuk, ritualak herriko bestetan, egun nagusian, horia gizonezkoen dantza horiek bihurtzen ziren zinez mutil dantzak. Bakarrik soilik herriko gazteak egiten zuten dantza hori,
eta asmentan eta bai korroin puzanan kokatzen ziren danboli nagusiak edo maiordomoak. Danboli nagusiok hautatzen zuten alkateak hautatzen zituen danboli nagusiek, ok beren lagunak eta danboli nagusiok bazuten urtean zehar bere eginkizunak. Hoi da pixket ezautu dena. Osea, gizonezko dantzak, eta ja badaramagu 10 urte hola, emakumezkoak sartzen nahi direla mutil dantzan, eta plaza guzietan, Baztango plaza guzietan parte hartu izan dute, ez? Aspaldidanik dantzatzen dira, ez dakigu noiztik, baino modelo oso adituek erraten dut zarra dela, borobilan egiten da, soinulariek erdian jarririk, eta hori zarra direla, noizkoak, ez dakigu. Había gente también en Iparralde que en los pueblos mismos, había gente que no forman parte de grupos que iban manteniendo con la juventud de los pueblos, pero él sí ha cogido con la asociación Lapurtarak de Bayona sí, 2 temas, enseñar este patrimonio, vamos a decir, en las escuelas, pero también en cursos de adultos. Y entonces así han empezado un camino grande y todo el mundo se ha puesto a bailar esto. Y es verdad que aquí ahora en Iparralde mucha gente baila eso. Bueno, bailan para disfrutar, no tienen el paso de meterse para estudiar cosas muy precisas, pero para disfrutar, para pasarlo bien y entonces hay mucha gente. Jarraian beraz, Baztandarrak, Argia dantza taldeak, Oso Bailarako Biarnoko dantzariek, Biarritzeko Maritzuli taldeak eta Eibarko dantza taldeak, Aiko talde bizkaitarraren doinuez lagunduta, Euskal Herriko txoko desberdinetatik datozen jauziak eta Baztango mutil dantzak erakutsiko dizkigute. Enborberaren 5 ezpala, dantza jauziak dantzatzeko 5 modu. Nafarroako, Lapurdiko, Baxe Nafarra eta Zuberoako, Gipuzkoako eta Oso Bailarako dantzarien eskutik. Antzinako euskal dantzak, gaur eta hemen. Me ha llamado la atención siempre que estos bailes en círculos tan antiguos como han llegado hasta hoy en día a nosotros, y empecé a meterme dentro y a buscar cosas y a estudiar un poco las cosas. Y sí, es verdad que esto viene, yo he ido hasta el Renacimiento. Sabemos que las danzas jauziak antes eran branles. Y bueno, es un mundo muy rico, muy abierto, con muchas formas de bailar que todavía la gente no sabe, que igual pueden estar sorprendida de ver bailar de una manera o de otra, porque la gente con este tipo de baile piensa que hay una forma o dos, y como todos los bailes tradicionales hay mil maneras de bailar. Adituek esaten dute ziurrezki euskal errepertorioan daukagun, dantza errepertorio zaharrenetako bat izan daitekela jauziena, zirkuluan egiten direlako, daukaten egituragatik, dituzten musikaengatik eta dantzakeragatik, ezta. Ezagutu ditugunak batez ere Nafarroan Baztan inguruan, Nafarroako ipar-ekialdean Baztan inguruan ezagutu ditugu, Zuberoa, Lapurdi eta Baxe Nafarroan ingurune osoan ezagutu dira, kostatik mendialderaino, eta hortik albora pixka Zuberoaren auzokoanetan, ezta? Biarnon ere izan dute bere zabalkundea eta gaur ere goraindik dantzatzen dira. Hori da pixkat jauzien inguruan ezagutugun esparrua. Ziurazki eta batzuk diote garai batean zabalagoa izango zela, Nafarroan batez ere beste eskualde batzutan ere dantza egingo zirela, eta kasu Malerrekan edo Lantzen bertan geratzen diren arrasto batzuk pentsarazten dute noizbaitan ere dantza jauziak egingo zirela. Nik errango nuke mutilantzak batuztela
gaur ezagutzen dugun gizera 2 mende lasai, hola, egiten direla modu unten. Baina, seguraski, aitzineko mendetan biek oiniken berdinago izanen zirela. Eibarko kezka dantza taldea izanik Iruñako dugunarekin batera jaialdiaren antolatzailea ezein jauziak egin barik gelditu. Eibarko emanaldian, xinple, mamuts eta zapatain dantza eskaini zituzten. Jauzietan oinarritutako dantza erraz askoak. 3 Zuberoako, Nafarroa Berako eta Lapurdiko jatorrizko dantzak. Estiloetan ñabardura asko izaten dira eta inkluso gertatzen da lokalismoak ere ematea. Pixkat euskararekin gertatzen den bezala badago estandar bat edo badago hizkuntza bat denok elkar ulertzen duguna, baina horren barruan euskalkiak eta baita ere azpi euskalkiak eta herrietako hizkerak, ezta? Eta pixkat dantza jauzien kasuen ere badago horrelako zerbait. Akaso ez da horren beste herrietako ñabardureta iristen, baina eskualdeka antzematen dira estilo desberdintasunak. Oso estilo dantzakerari buruzkoak dira, batzuk gehiago salto egiten dute, beste batzuk lurreragotik, batzuk urratsak bukatzerokoan itxi egiten dituzte erabat, beste batzuk korta edo horrelako salto txiki batekin bukatzen dituzte. Pixkat oso estilo aldetiko kontuak dira. Borobil handi baten egin ohi dira mutildantzak, dantza jauziak egin ohi diren moduan. Bereizgarri nabarmenena baina, Baztango mutildantzetan itzuli osoak dira. Dantza jauzietan ez dira ohikoak itzuli osoak. Izena desberdina dute, baina gero egiturak usten dire oinarrizko urratsak badirela, bai mutilantzetan eta dantza jauzietan. Ez dugu erraten albi sistema direnik, niri duriko. Sistema bat da, variante batzukin. Ze gertatzen da? Nik uste dut Baztan mailaran egin dute halako desarrollo bat, berritu izan dire pausuek, borobilago egiten da, baina oinarriek eta erregelak berak dire. Badire urratsak denendako barneko aldera egiten direna, erdizketa 3, erdizketa 5, tipoko. Baina gero badire bertze mugimendu batzuk, itzuli erdiak, itzuli oso kanpoko alderak, dantza jauzietan agertzen ez direnak eta mutilantza bai. Urratsen aldetik aberatsago da mutilantza jauzie baino, dudik gabe. Eta gero nola egiten dire itzulika zenbait pausoko da zaitasun handikoa, nire idurikoa. Baina hori, aberasgarriago bai, diferentzia. Eta gero estiloen aldetik nire uste guk erakusten dugule, Baztandarrok erakusten dugule estilo zarrago bat. Naiz eta nik errango nuke pausuek berriago direla, oinarrizko urratsak ez, baino bertze urratsak batzuk berriago direla, baino estiloa mantentzen dela. Gorputze gerritik goiti mugitzen dugu besoak jauzietan baino gehiago. Horgan da txipituz eta gu mantentzen dugu hori, nire durikoz. Gaur egun jotzen dire herriko bestetan, atxetan, normalean izaten dire 8 aldera, 9 aldera, baina ritualki erran dezagun besta nagusietan, meza ondotik egiten da mutilantza, gizonezkoak, ez da mutilantza berez, gizonezko dantzak bihurtu da. Eta ja mistoa, ja hemendik aitzin, eta uste dut.
Donostiako Argia dantzataldeko dantza maisuak dituzue horiek, horien artean Juan Antonio Urbeltz. Zuberoan eta Nafarroa beran jauziak nola egiten diren erakutsi ziguten. Eta hasi ginenien, ene adinekuek eta bazen Nafarroan, Zuberoan dena jakiten zuten bere jautziek eta baino ja jende gutxi dantzatzen ari dire, plazan utzi eta hola. Hasi ginen eta ikasten Faustin Bentaberri Uharte Garazikua, bere etxean joan ginen eta emaztea eta bilek, eta larun bat oro, pasatu ginen negu bat, Mikel gure semia zeukan 6 hilabete, eta eramaten genduen, kotxiakin, han ikasi genduen oso ondo, zertaz erakutsi zigun dantza egitea, pixka bat, bera esaten zuna, apaso, guk egiten dugu apaso, eta ere fantasiakin. Orduan fantasia entresantak eta guztik eta erakutsi zigun primeran. Marian hartu zuen musika, bera jotzen du akordeoiak, eta honekin montatu genduen Nafarroko dantzak, programa oso berezia, 70 urtean estrenatu genduen Gaiarren Iruñan. Basen Nafarroko jautziak, beti, jautzi guztietan, beti hasten da dantzak eta kanpoko zangoakin. Kanpoko zangoak. Orduan, buelta ematen duzu, eta hemen hasten zea eskuinekin, buelta eta ezkerrekin. Baina, Basen Nafarroan, beti daukagu eta urrats bat, oso laburrena, deitzen diogu pika. Eta pika hori gelditzen da zangoa atzean. Orduan atzetik hasten zea. Ziberuan ez. Ziberuan pika hori beti finkatzen du aurrea. Eta juten zea aurreratzen, ez da atzetik aurreratzen. Pixka bat desberdintasuna. Ziberua da izigarri polita, zertaz ni gogoratzen naiz, nola egoten ginenean, igual ikusten maskaradak eta gogoratzen naiz aterratzen, han ginen eta ene anaia Xabier eta biek, eta anaia Xabier biek ikasi genduen etxaun irurikoa, bere etxean, sukaldean inguruan, hasi ginen lehenen urratsak, eta bueltatu Donostik eta anaia Xabier. Xabier, beratu behar dugu nun dauka gizona hori la línea de fuerza, zergatik ematen du indarra berezia. Handik eta aste pare bat, bueltatu ginen eta gelditu zen harrituta. Nola harrapatu gentun dantza, gelditu zen harrituta. Orduan gataran jotzen zuen danborra, maskaradetan, eta beti azkeneko jautziak, monoindarra, beti deitu zen, Urbeltz, etorrizizte, dantza egitea gurekin, eta hola. Sartu ginen, eta goratzen naiz, gizonak eta 75 urtekin, zeitsurak, plazan, izigarri polita. Ikusten zu urratsak nola finkatzen dute, eta ematen dute denak dantza klasikoa egiten zutela. Dantzak ia ezinbesteko du musika, eta musikak agian ikusten ez den garrantzia du dantzaz lagunduta joango denean. Eibarren Bizkaiko Aiko dantza taldeak ipini zion doinua dantzari. Taldea, ura osatzen duten musikari dantzariekin, dantzari eta musikari baitira guztiak, musikak eta dantzak mendeetan izan duten harremana berreskuratzeko lanetan ari da. Bide horretan, Urraska deritzon liburu CD-a argitaratu berri dute. Lan pedagogiko didaktikoa da, jauziei eskainitako lan monografikoa. Gure asmo hori zen, ez? Eta musika jotzeko nola jauziak dantzan dagoenari laguntzen.
Ez bakarrik kaseta bagina moduan, baizik eta musikariok baita ere kontutan izan behar dugu jendea dagoela dantzan, eta lagundu behar diogu pausoak isten, pausoak egiten eta markatzen. Dantzak eran gauza bera, bada modu bat dantzatzeko taldean eta kontutan izan inun zauden eta nola zauden, eta hori gaur egun galdua dago inaundi baten, eta guk aldarrikatzen dugu pixkat berreskuratzea tradizioak ematizkigun gauza honak, ez? Guztiak tradizioa ez da intokablea, ez? Badie, tradizioak eman dizkigun gauza batzuk kendu daitezke, adibidez, duela gutxi arte bakarrik gizonezko egiten zituzten jauziak, gaur egun eskerrak ez da horrela. Baina tradizioak gero ematizkigu beste gauza batzuk baliogarria duena. Dantza irakasle eta dantza musikari moduen, hasi ginen ikusten nola repertorioan duela 10 urte hasi zela hemen hegoalden gehiago, hola jauziak ematen gero eta gehiago. Eta ikusten ginen baitare hor jauzi inguruen azterketa gutxi indela azken mola honetan, gero eta harinago jotzen zen, eta estilo aldetik baitare badire zenbait gauza igual antzia dazkaguna eta oso baliagarriak izan ditezkenak, iraganean izan gontzienak eta tradizioak emanak eta oso baliagarri izan ditezkena gaur egun. Hortik abiatuta, hasi ginen, hainbat grabazio ikusten, hainbat sistema zaharrak ikusten, eta, ondorio bat atea dugu guk. Eta horretarako egin dugu grabazio bat, jauzi tradizional guztia grabatu dugu, eta proposamen bat egin dugu, ez da bat ere berria, izan ditzateke modu tradizionalean nola jo izan diran, baina gure proposamena, da, modu asko izan dira, ez da eskludente, ez da gutxiago ere. Pirinioetako Biarnon ere jauziak egiten dituzte. Sot edo sot bask deitzen diete eurek. Oso bailarako dantzok herriko dantzen eragin itzela dute. Biarnekoa nik ezagutu nuen, baina aspaldi ikusi gabe eta atzo ikusi nuen eta izigarri politak. Daukate urratz batzuk eta oso politak eta ikusten dire nola jautziak eta brandiak hor nola jokatzen dute, zertaz jautziak leheno, ohitura zaharrak, mutila bakarrik. Mutila bakarrik, ohitura. Baina gero brandia doinua berdintxuak egiteko mutilak eta neskak. Oso polita, claro, da beste mundua. Hor Maritzuli konpainia. Claude Iruretagoiena dantza maisu, ikertzaile eta koreografo lapurtarrak zuzentzen duen konpainia. Jauziak berriz ere plazetara ekartzearen arduradun izan zen Pierre Betelu maisuaren ikaslea, tradizioa ikertu eta biziberritzeko ibilbidea egiten diardu. Kasu honetan, Biarritzeko Maritzuli konpainiarekin ikusi dugu. Lo que presentamos hoy es un montaje que hizo yo para un espectáculo que estamos llevando ahora a Augesauge, y era, poner este tipo de baile que no es un baile muy espectacular como levantar la pierna, saltar y vueltas y así. Entonces yo sigo manteniendo mis espectáculos con a veces unos o dos bailes de este tipo. Y vamos a presentar Azken Nagak. Y en este momento hemos hecho, por ejemplo, empezamos con 2 y terminamos con 10 danzaris. Eso para decir que también estos bailes en círculos, la gente tiene en la cabeza que ahora, cuando estamos en la plaza, somos 300. Pero eso no ha pasado nunca. En los pueblos bailaban 20, 25, y entonces con 20 danzaris el círculo tiene su medida, la medida del pueblo. Y entonces yo saqué así 2, 3 y entrando 4, 5, como yo voy en la plaza, me coge la música y voy bailando, y así. Y también lo que hicimos es, en unos momentos precisos de este baile, sacar pasos un poco más brillantes. Eso se hace en el centro del círculo para que todo el mundo lo puede ver, porque también la danza al Yauzi es un desafío entre uno y otro. En los pueblos pequeños, por ejemplo en la zona más dentro del país, en Baja Navarra, así, siguen
en fiestas de pueblo, salida de misa. Salida de misa se baila esto. En las bodas siempre los que saben se ponen. Y ahora, bueno, organizan también días así, domingos a las 11 de la mañana en Biarritz, en Bayona y así. Y entonces hay como un circuito y la gente sabe el calendario y van a bailar así. Meza ostean, ezkontzetan, festetan, ospakizunetan egin izan dira tradizioz dantza jauziak. Ekaitzaren ostean barealdia bezala, gainberaren ostean etorri da jauzietara berreskuratzea. 20. mende erdialdera desagertzeko zorian egon ziren herriko dantzok, plazetara atera ditugu berriz ere, dantza sustatzaileen eta herritarren lan eskergaren eraginez. Pika, erdizka, marianak, ostalerrak, urratsak zein dantzak, etorkizun oparo baten protagonista izan daitezen.